EH Bilduk Euskal Herria Euskal Herritarrongana zuzendu nahi du, beraiek daudelako gure jarduera politikoaren erdigunean, eta hauteskunde eguna iritsi aurretik egin nahi dugu, zilegi eta beharrezkoa iruditzen zaigulako herritar bakoitzak botoa ematerakoan EH Bilduk hartzen dituen konpromisoak eta EH Bilduk hartuko duen jarrera ezagutzea. Gure iritziz, egiazko aldaketarako bide bakarra demokrazian sakontzea eta demokrazia zabaltzea da. Eta gure iritziz ere, 21. mende honetan, Euskal Herrian demokrazian sakontzea eta zabaltzea lau ardatz kontutan hartzea da. Batetik, erabakitzeko eskubideren aldeko jarduera. Bigarren, krisiaren ondorioei aurre egiteko neurri zehatzak. Hirugarren, ustelkeria baztertzeko jarrera gardena eta azkenik herritarren parte hartzeko bide sendoak.